Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur abenduak 20, asteazkena da, eta gaur bi gonbidatu izan ditugu hemen platoan. Angela Campo eta Aitor Laka, Steilas sindikatutik datozenak. Steilasek errekurtsoa jartzea erabaki du Nafarroako haur-hezkuntzako, lehen hezkuntzako eta hezkuntza bereziko ikastetxetan eskola jardunaldi motak arautzen dituen foru agindu baten aurka. Beraz, Angelak eta Aitorrek kontatuko digute zer nolako foru agindua den izan diren haien helegiteak. Baina, elkarrizketak baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1785ean, Kristobal Kolonen errautsak jaso zituzten Santo Domingoko katedraletik eta Labanara eraman zituzten. Urte batzuk geroago, 1941ean, Alemania, Hitlerrek indar armatuen kontrola hartu zuen. Egun berean, baina 1973ean, etak Luis Carrero Blanco, Espainiako presidentea erail zuen Madrilen kotxean zihoala bomba bat leherraraziz. Berarekin batera, kotxean zihoa zen beste bi pertsona hil ziren. Eta bukatzeko 1979ean Kongresuak langile estatutua aprobatu zuen. Ikus ditzagun gaurko lerroburuak zeintzuk diren. Enpresetan praktikak egiten dituzten lanbide heziketako ikasle nafar guztiak gizarte segurantzan alta emanda egongo dira urtarrilaren 1etik aintzinera. Aierdi kontseilariak diplomak eman dizkie nekazaritzan aritzeko Intiaren ikastaroa burutu duten 26 gazteei. Osasun departamentua aste honetan hasiko da erabiltzaileen gogo betetze inkestak egiten aurten SMS bidez. Ez geratu zalantzan kanpaina abiarazi du Nafarroko gobernuak gazteei zuzendutako osasun sexualaren eta afektiboaren arreta zerbitzuak zabaltzeko. Bario Pintas kolektiboko 8 artistek korrespondentzia aurkeztu dute otsailaren 11 arte, bolborategian ikusgai egonen den lankidetza artistiko proiektua. Elizondoko Muniartea zubia goinezkoendako bakarrik izanen da asteburuetan eta beste egunetan. Jauzi ikuskizuna aurkeztuko dute ostiralean 3:00. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteazkenean batetik Arrosadiako irakurle taldea Argiantza. Arrosadiako liburutegiko irakurle taldeak Peio Lizarralderen Argiantza liburua izango du hizpide. Haizegoa euskara taldearekin bat antolatutako ekitaldia da eta arratsaldeko 6:30 hasiko da. Bestetik, Marcos Jimenoren 101 letrakartel. Joseba Sarrionandiak Marcos Jimenoren 101 letrakartel bere azken liburua aurkeztuko du Laban arratsaldeko 7:00. Santi Leonek aurkeztuko du solasaldia. Ostegunean batetik ipuinaren ordua Maitane Perezekin. Maitane Perez ipuin kontalariak istorio berri eta ziragarriak kontatuko ditu ordu betez, 4 eta 8 urte bitarteko txikientzat. Jardueran parte hartzeko aldez aurretik izena eman behar da, bestetik irakurle taldea, Iriondakin solidoak. Sanduzelaiko liburutegian Jon Alonsoren Iriondakin solidoak liburua izanen dute hizpide. Arratsaldeko 7:00 ekingo dio irakurle taldeak saioari. Fertxu Izquierdo idazleak koordinatzen du saioa. Ostiralean, Obeixilik. Obeixilik Itziar Ituño eta Ramon Agirreren antzezlana Gaiarreko oholtzan ikusteko aukera. Ez zenuen zertan esan eta batez ere fedetxarreko baten aurrean. Hain zuzen, gaur egun edo zer esan da ere eztabaidarako gai bihurtzen baita. Mitxu, klima aldaketa, amatasun subrogatua, eztabaida dantzan dago, baina non eta nola eztabaidatzen den beste kontu bat da. Ez dakigu, hala abiatzen da obra. Arratsaldeko 8:00 Gaiarrantzokian sarrerak 8 euroren truke. Larunbatean Leiotikan taldearen kontzertua. Iruñeko punk rock taldeak disko berria aurkeztuko du Totemaretoan. Etorkizuna ginenean. Aingura izango da kontzertuko talde gonbidatua.
Arratsaldeko 7:00 izanen da sarrerak 12 eurotara. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, PSN-ren eta EH Bilduren bilerak gobernu akordioa ekarriko du berehala. Bi alderdiek aurrera egin dute Iruñeko alkatetza aldatzeko negoziazioetan. Bilduk Gero Abaik eta Zurekin alderdiak premiazko osoko bilkura eskatu dute 250.000 euro ez galtzeko. Eskuineko berrietan batetik 50 urte Carrero Blancoren aurkako atentatutik. Bestetik, 26 gaztek nekazaritzaren aldeko apustua egin dute. Jarraian, Caritaseko 3 erabiltzailetik batek batxilergoa du edo unibertsitatera joan da. Beste berrian, Iruñean emakume bat lapurtu eta bortxatu zuen 20 urteko gaztea atxilotu dute. Behan, gobernuak telefonikaren 10% erosiko du eta akziodun handiena izanen da. Beko berrietan batetik Islandiako sumendiak indarra galtzen du. Aire espazioa irekita mantentzen da. Bestetik, Leonardo da Vinci geldialdia egiten ari da Iruñean. Erakusketa ibiltaria Sarasate pasalekuan dago. Argazki nagusian Nasertik enpresa publikoaren instalazioak. Titularrean, Nafarroa genomaren analisiaren referentea. Nasertiken sekuentziazio masiboko zentroan gaixotasun genetikoak deszifratzen ditu. Diario de Navarrako titular nagusian, Espainiako boto-emaile sozialistak Iruñeko mozioaren kontrako boto gehiago ditu. Espainiaren 48,5% ustez, Bilduk alkatetza lortu du Sánchezi babesa ematearen truke. Argazki nagusian, ikertzaileetako bat DNA alaginak prestatzen ari da sekuentziatzailearentzat. Titularrean, bizitzak salbatzeko genoma bat. Nafarroak Espainiako 1000 paziente baino gehiagoren genoma aztertzen du bere gaitzak sendatzeko. Eskuineko berrietan batetik, Iruñean emakume bat bortxatu eta lapurtu zuen gaztea espetxeratu zuten. 60 urteko biktimari eraso egin zion igande goizaldean, artxibo nagusiaren ondoan. Bestetik, Caritasek etxerik gabeko 576 pertsona hartatu ditu aurten. Bukatzeko langabeziaren sorospena handitu egiten da, baina ez 52 urtetik gorakoentzat. Prestazioa hilean 570 eurora igotzen da lehenengo urtean, eta bateragarria izanen da enplegu batekin. Garako titularrean, sektore publikoa kalera bota da, EAen hobekuntzak eskatzeko. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako sektore publikoko langileek beste greba egun bat bizi izan zuten atzo, ELA, LAB, Comisiones Obreras, SATXE, ESK eta Esteilasek deituta. Eskuineko berrian, ez duela ihes eginen iragarri du Beskoitzeko ikastolako komunitateak. Kolpe gogorra jaso zuen Beskoitzeko ikastola Kastelenean. Heldu den urtetik aurrera, udalarekin duen hitzarmena bertan bera uztea erabaki baitzuen segituan. Fabiana Jensa auzapezak horrela proposatuta. Behan, Zubietak kode irregularreko hondakinak bidaltzen dituela baieztatu du Nafarroak. Beste berrian, Lointek Gernikak Lopezen aurkako salaketaren berri bazuela diote. Eta argazki nagusian, etaren ekintzarek ikonikoena. Luis Carrero Blanco gobernu frankistako presidentea hil zuen atentatu ikusgarriak 50 urte bete ditu. Eskuinean batetik krisia Eliseoan, migrazioaren aurkako legea dela eta. Eta bukatzeko Jokin Aperribai Realeko presidentearen hitzak. Ez da beldurrik izan behar Europa hitza erabiltzeko. Berrian, berri nagusian, lurraldetako lanitunek lehentasuna izanen dute Espainiakoen gainetik. Espainiako gobernuak bete egin du EAJak Sánchezen inbestidura babestearen truke jarritako baldintza. Muga jarri dio negoziazio kolektiboaren estatalizazioari. Dekretua gaur sartuko da indarrean, eta ELAk adierazi du euskal langileen garaipen handi bat dela. Argazki nagusian, grebaren deitzaileen arabera, 27.000 lagun mobilizatu ziren atzo. Inposizioak amaitu arte ez dute utziko borroka. Langile publikoek greba egin dute Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan zerbitzu publiko eta lan baldintza hobeen alde. Beko berrietan batetik sehaskak hitzeman du heldu den urtean Beskoitzek ikastola izanen duela.
Bestetik, Txibitek esan du mugarri bat dela PSNek EH Bilduri babesa ematea Iruñeko udalerako. Jarraian, Patik Poag da Boag inputatu egin dute bortxaketa egotzita. Amaitzeko, David Aznar Atletikeko entrenatzailearen hitzak. Gustura nago, taldeak sufritzen jakin du, partidei eusten eta egoera deserosoetan irabazten. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, 2023an etxerik gabeko 576 pertsona hartatu ditu Caritasek Iruñean. Iruñeko eta Tuterako Eliz Barrutiko Caritas elkartearen bulegotik igarotakoen batez besteko adina jaitsi da, 37 urtera. Erabiltzaile gehienak afrikarrak dira. Elkarteak lanbaimenak arinago tramitatzeko beharra mahaigaineratu du. Beste berrian, bazterkeriaren simbolo da familia eskultura. Manifestu baten bidez, familia izeneko eskultura erretiratzeko, iradokitzen duen esanahia eraldatzea edo osatzea eskatzen ari dira entitate sozialek eta gizarte alorreko hainbat herritarrek ere. Familia eredu bakarra tradizionala irudikatzen du. Homofobiaren eta desberdinkeriaren simbolo da. Adierazi dute LGTBIQ+ kolektiboak eta mugimendu feminista hainbatek ere sinatu duten oharrean. Bukatzeko, Joseba Sarrionandiak Marcos Jimenoren 101 letrakartel aurkeztuko du gaur Laban. Arratsaldeko 7etan Laban Santi Leonek aurkeztuko du solasaldia. 101 letrakartel, pasarte, ilustrazio eta Jimenoren sormena biltzen dituen bilduma ondu du Sarrionandiak. Vale. Zanen dizuet arratsaldean, bale? Bale, oso ongi. Zer? Hemen, barruan, entzuten gaizki? Bazen ez ikusteko. Hemen ongi? Bai? Bale. Kaixo eta ongi etorri gaurko elkarrizketara, oraingoan Angela Campo eta Aitor Lakarekin gaude, Esteilaseko sindikatutik datozenak, ongi etorri, arratsaldeon. Mil esker. Esteilasek errekurtsoa jartzea erabaki du Nafarroako haur-hezkuntzako, lehen hezkuntzako eta hezkuntza bereziko ikastetxetan, eskola jardunaldi motak arautzen dituen foru agindu honen aurka. Beraz, astearren konta eguzue pixkat zer dioen foru agindu honek, ez? Bai. Foru agindu honek bilatzen duena edo nahi duena da arautu nolakoak izango diren hemendik aurrera eskoletan ematen aldiren hiru jardunaldi motak. Izan ere, orain arte 15 urte daramatzagu fase esperimental batean, lehendikan ere bazagoen zatitua soilik eta eman zen bidea beste jardunaldi mota batzuk probatzeko, bai jardunaldi jarraia, non klaseak diren goizeko 9:00 ordu biak arte, gero badago jantokia, eta gero badira arratsaldeko eskolaz kanpokoak, irakasleek emanak, eta egia esateko ateratzeko orduan jardunaldi guztiek ala guztiek ematen dute aukera kontziliazio berdin egiteko, edo seme-alabak nahi izatekotan beranduago ateratzeko. Gero badago ere jardunaldi malgua, zeinetan zatitua den ordutegia goiz eta arratsalde, baina bi egunetan aukera ematen du soilik goizeko ordutegia izateko, eta azkenik zatitua goiz eta arratsaldeko ordutegia duena, eguerdian bazkal ordua, eta hori izango litzateke, ez? Orduan bilatzen duena foru agindu honek da arautzea, eta denei ematea, fase esperimentalari bukaera ematea, eta hiru jardunaldi motei izen bera edo, ez dakit nola esan, berdintasun batean tratatzea hiruak, ez? Bestalde ere, foru agindu honekin egiten dena da eskola komunitateak enplazatu nahi izatekotan bozkaketa eta erabaki bateran sartzean, bestela ere zatitura bueltatu beharko liretakilako denak. Eta fase esperimentala egiten duzutenean, zer esan nahi dugu fase esperimentala? Izan da, duela 15 urte hasitako prozesu bat, Nafarroan izan ditugu gobernu desberdinek hala jarri zuten martxan, batzuk abiadura azkarragoan, beste batzuk kupo bidez
limitatzen zuten ikastetxe kopurua, baina 15 urtetan zehar 170 ikastetxetik 154 egin dute aldaketa, kasu honetan Jarraira pasatu dira gehienak, eta ikastetxe bat Malgura ere pasatu zen, aukeran izan dute, baina Hezkuntza Departamentuak nahi izan du, hau esan bezala, berdintasunean hirurak tratatzera pasatuko den arau bat atera, eta hau ekarri digu. Noski, ez dute zer aldatu adibidez, portzentaietan guztia mantentzen da. Izan ditugu, parte hartu ditugun lantaldeak eta egon dira, baina horietan egindako ekarpen guztiak, adibidez bozkaren oso argia izan zela, hezkuntza eragile gehiengoak hala eskatzen zuela, gehiengo kualifikatua izan alda beste bat, ez errolda guztiaren 60%, eta hori aldatzea eskatzen zen, baina horretan adibidez pausurik ez dute eman. Orduan, esan bezala, hor transitoria bat sartu dute, guztia markadorea hutsean jartzen dute berriz, ikastetxe publiko guztiak zatitura pasatzen dira, eta aurten, egin beharko dute, hemendik aurrera berriz ere prozesua, eta hor ikusten dugu, eskola komunitatea asko, familien autu asko ez direla aintzat hartu. Beraz, egoera horrela dela, hainbat legite zein dituzue eta ideien kontra, ez? Eta zeintzuk izan dira. Bai, aurkeztu dugun elegitea hain zuzen ere, bozkaketetan ematen diren gehiengo kualifikatu hauetan ikusi dugu legeak, LOMLOek esaten duela, bai, eskoletan erabaki garrantzitsuak hartzerakoan, eskola kontseiluan gehiengo kualifikatu baten onespena behar dela erabaki bat hartzeko edo aldaketa bat egiteko. Baina ez du inon esaten familietan ere gehiengo kualifikatu bat behar denik. Hau da, egin dutena izan da estrapolatu eskola kontseilurako esaten den zerbait eta familietara ere zabaldu, ez? Gehiengo kualifikatua behar da hemen, zabaltzen dugu familietara, baina hori legeak, LOMLOek ez du inon biltzen. Hori alde batetik. Bestetik kualifikatua zer den ere, hori egia esan ez dago gure legitean, baina inon ez du esaten zer esan nahi duen gehiengo kualifikatu batek, ez? Orduan, erabakia hor dago, hori ez da legitearen parte, baina bai salatzen dugu estelasetik, ez? Gehiengo kualifikatu horiek, Aitorrek esan duen bezala, gehiegizkoak direla. Baina argi dugu, inon ez duela esaten familiek ere gehiengo kualifikatu batean erabakiak hartu behar dituztenik. Hori ez dago inon bilduta legean. Hori alde batetik, bai. Gero legitearen beste parte bat, bozketekin ere dago lotuta, izan ere foru agindu honetan aldatu edo inbertitu egin da bozketa ordena. Lehen eskola kontseiluak eta klaustroak zuten lehenengo bozketaren partea, eta orain familiek egiten dute, lehenengo kasuan familiek bozkatzen dute. Zer gertatzen da, familietan aterako balitz ezezko bat aldaketaren alde, ez balitz iritsiko 3/5 horietara edo gehiengo kualifikatu horietara, erabakitzeko ahalmena ez litzatekeela eskola kontseilura iritsiko. Eskola kontseiluak kasu hartan ez luke zer esaterik, orduan iruditzen zaigu eta argi ikusten dugu hor basten edo lapurtzen ari zaiola eskola kontseiluari duen erabakitzeko eskubide eta ahalmen gorena, ez? Horrela bilduta dagoelako ere bai LOMLOeko legean. Hori izango litzateke legitearen bigarren parte bat. Bai, kualifikatuaz asko hitz egin dugu, hitza askotan agertu da, baina aipatu behar da, ez gaudela ohituak modu honetan bozkatzera, edozein bozka arruntetan bozkatzaileek erabakitzen dutelako. Aldiz kasu honetan erroldaren araberako bozkak direnez, nuloak edo txuriak edo abstentzioak ere aldaketaren kontrako bezala hartzen dira. Orduan, gehiengo kualifikatua ulertzen dugu izan ahalko zela, bozkatzaileek erabakitzea beti ere portzentaia zerbait altuxeagoa eskatuz. Hori ere kualifikatua litzake. Zerbitzu juridikoekin kontsultatu dugu eta hala posible izango litzake. Eta ze portzentaje eskatzen dute? Claro, familien kasuan dira erroldaren 3/5. Horrek suposatzen du 60%. Familien erroldatik esaten dugun bezala, norbait ez badu bozkatzen, ez dakit, enteratzen ez delako, ideiarik, edo ez dakit, ezezko bezala hartzen da, ez? Eta hori iruditzen zaigu, exigentzia oso altua. Hala ere, orain arte, bozketak ere horrela izan dira, eta kaso askotan, eskola guztietatik, 84ak aldaketaren aldeko autua egin du. Nahiz eta orain hori hartzen ez den, ez? Nahiz eta orain guztiak zatitutik hasi, hemendik
urte batzutara gertatu halko zaigu Nafarroan, berriz ere norbaitek zatitura bueltatu nahi badu, prozesua pasatu beharra, eta hor, 60% hori ere oso zaila da ateratzea. Orain bai berdintasunean tratatzera pasatu direnez, arau honekin, alderantzizko bidea ere gertatu ahal izango da. Eta oso kontziente gara, familiak asko mobilizatu behar direla, benetan aldaketa bat eman ahal izateko. Gainera ere, bozketak emateko epeak dira pixkat laburrak, ez edo? Bai, hori orain atera da azken ebazpenean, eta bai, eskola kontseiluek daukate biltzeko, prozesu guztia abian jartzeko, eskola kontseiluak eman behar dio hasiera horri, eta daukate biltzeko aste hau, olentzeroren aurreko aste hau, eta regetatik bueltan, eta hurrengo astea hori izango da epea prozesua martxan jartzeko. Gero ere, martxoaren baterako, egon behar da bozkak eta guztia bai familiena, gero bai eskola kontseiluaren bierenak, eta klaustraren galdetegia ere, hori guztia bukatuta egon behar da, ze martxoaren batean, Hezkuntza Departamentuak izan behar du jasoa, eskola bakoitzaren autua zein izan den azkenik. Eta aldaketa hurrengo urterako utziko lukete? Bai, hurrengo ikasturtetik aurrera, ez? Eta prozesua egitera pasatu diren ikastetxe horietan, 4 urtez, ezin izango litzake berriz ere planteatu. 4 urte iraungo zuen. Bai, prozesu oso hain den lekuetan. Eta badago beste kontu bat, 6. ordua deitzen duzuena, ezagit, azaldu ezakezuen. Bai, guk guri burura segidan foru agindu honetako artikulu bat irakurrita, haiek ordutegia zabaltzea deitzen duten lekuan, ampliación de horario, jarri zuten gaztelaniaz, hor 6. ordua etorri zitzaigun burura, zeren ez du besterik esaten, nahi duten eta hala ikusten den ikastetxeetan ordu bat gehiago eman ahal izango da egunero jasotzen du. Baina inongo baliabide pertsonalik ez ekonomikorik gabe. Horrek asko arduratu gintuen, irakurri genduen momentuan, eta beste azalpenik ere ez duen ez ekarri, Hezkuntza Departamentuaren aldetik ez arauan ez inon. Gogorarazten diguna da, bai beste lurralde batzutan, adibidez Katalunian, duela urte batzuk saiakera hau egon zen, irakasleen ordutegia luzatzearena eta atzera bota zen, borroka asko egon zen eta atzera bota zen. Gogorarazten diguna Nafarroan, berriz diot, da duela 12 urte, hiri bas kontseilaria, UPN-eko kontseilaria genuelarik, hark ez zuen beste murrizketarik aplikatu hezkuntzan. Egin zuena izan zen, irakasleoi 2 saio gehitu. 2 saio gehituta, 800 pertsona langile interinoak kalera joan ziren. Eta bestetik, geratu ginen hori, lanean geratu ginen hori, lanaldia eta lankarga asko gehitu zitzaigun. Orduan, honek usai bera hartzen diogu eta hau ere errekurritzera pasagaraz, beste inongo justifikaziorik eta zer gabe datorren zera da, araua da. Orduan, honek gogorarazten digu ere, hor Madrildik eta entzun diren azken hotxak ordutegia luzatzearenak, ez? Ikaslei begira, eta horretan ados gaude, nola ez, beharra duten familiei aukerak eman behar zizkie. Baina hori egiteko moduak baditugu adibidez Portugalen, Alemanian edo Bartzelonan bertan, eta ez dago sekretu handirik, hor egin dena da, udal desberdinek, mankomunitateek ere leku batzuetan eta Hezkuntza Departamentuek finantziatuta, bai monitore edo bai irakasle kontratatuekin, arratsaldeko aukera horiek eman. Gero argi esan du Angelak ere, Nafarroan jada desberdindu behar da, zeren Estatu Espainiarrean, eta gertatzen da jardunaldi hauetako bat jarraia kasu honetan eguerdian bukatzen dela. Nafarrokoa inoiz ez da eguerdian bukatu, beti arratsaldeko aukerak eman ditu. Baina gu nahi ditugun arratsaldeko aukera dira, irakaslei lankarga gehiago suposatuko ez dienak, eta noski, esandako Portugal o Alemania edo Bartzelona bera eredu, non sartuko diren ente publikoak ere eta hori finantzatuko duten. Eta benetan ongi prestatu eta aurrentzako ikasleoientzako ere ekitate eta inongo diskriminaziorik gabe guztientzat berdin eta doako, publiko eta unibertsal izanen den eskolaz kanpoko proposamena. Zergatik uste duzue hartu duela Hezkuntza Departamentuak momentu honetan erabaki hau eta zerotik hasiko direla aipatu dutela? Nik egia esan ez daukat argi. Ez daukagu argi eta horretaz asko sartu dugu, baina hori ez dagokio estilasi, baina
Askotan, horretaz hausen hartu dugu, eta ez dugu argi ikusten zen izan daiteken erabaki, ez dakit horren bideratua, jardunaldi mota baterako. Ez dakigu, egin izan dira jardunaldiak, eskola kontseiluak egin zituen olako jardunaldi batzuk honi buruz, ekarri ziren pertsona adituak eta han hitzagendakoa irakurrita ere, ez dago korrelazio bat, ezin da esan jardunaldi mota bat beste baino hobea denik. Nik gainera uste dut oso pobre geratzen dela pentsatzea jardunaldiak bakarrik errestuko duela kalitatea, hobetzea edo okertzea eskola batean. Askoz ere aldagai gehiago daude kalitatearekin zerikustekoa dutenak, eta hor estelasek argi daukagu apostu egiten dugu ratioa jaisteko, ratioa jaistea benetan bada apostu erreal bat, zuzena, hobetzeko hezkuntza kalitatea. Irakasleen ordutegiaren murriztu prestaketarako denbora gehiago izan dezaten. Orduan, badira horrelako beste, eta Aitorrek ere esandakoa, arratsaldeko eskaintza hori, hizkuntza lantzeko, badira hainbat aldagai oso garrantzitsuak direna benetazko kalitatea lortzeko. Eta ematen du bapatean foko guztia jartzen dugula jardunaldi motan, eta horrek pixka harritzen gaitu ze. Ez dago horrelako emaitzarik, desde luego kalitatearekin eta emaitza akademikoekin lotuta izan daitekenik. Beraz, guk hor, ere ez dakigu zer izan daiteken honetarako arrazoia. Bereik eman duten bakarra da, experimental bezala zutela arautua, eta arautu behar zela, hemendik aurrerarako guztia berdintasunean. Ulertzen dugu ere, hainbat ikastetxetan, jada pausua emana zegolarik, oso erraza izango zela errespetatzea, eskola komunitate horiei, jada eindako lan hori, bideo hori, eta askatasunean guztia mugitzeko aukera honek usten duen moduan, baina guztiak kasu honetan modalitate batera bueltatu gabe. Eta zer uste duzue lortu nahi dutela honekin? Ez dakigu argi dagoela apostu bat, tenaren aldekoa. Zer lortu egin nahi duten, nik hor benetan ezin dut erantzunik eman, ez dakit. Norbaiti falta izan zaio, arrazoiz oraindik ere betetzea itxuraz, eta Nafarroako eskola komunitateek hitz egin beharko dute berriro ere, hau berresteko. Nik uste eskatu digutela berrestea, eta hainbat lekutan gertatuko da berretxiko dutela, zailtasunak zailtasun, zeren bozka aipatu bezala oso zaila da, eta ikusiko dugu. 15 urtetan lortu dena, urtebetian lortzea oso zaila izango da, baina bidea irikitzen da berriro eta poliki-poliki eskola komunitate bakoitzak izan dezala askatasuna bere hientzat egokien duten ordutegi hori eskatzeko. Bai, kontutan hartuta ez dela izango oso prozesu demokratikoa gure aburuz, eskatzen den gehiengoagatik, ez delako kontutan hartzen oraingo arteko prozesua, bai, espero duguna da, parte hartzeak handiak izatea, horrela jakiteko benetan, familiek, eskola komunitate osoak, eskola kontseiluek eta klaustroek zer nahi duten, ez? Benetako argazki bat izatea. Eta elegite honen aurrean ze proposamen edo ze alternatiba proposatzen dituzue? Bueno, argi ditugu eta orain arte izandako mahai sektorialetan eta taldeetan askotan aipatu ditugu, ez? Hemen ere batzuk esan dugu, hezkuntzaren kalitatea ezin dela bakarrik jardunaldi motarekin lotu. Jardunaldiaz bakarrik hitz egiten jarriko bagina, orain arte esan duguna, prozesu bat egin dugu, esperimentala bada ere, esperimentazio horretatik asko ikasi dute komunitateek, beti dago zero betu, beti dago. Ez dugu esaten badagoela jardunaldi mota perfekturik, eta gainera, are gehiago, eskola, herri, egoera bakoitzean, izango da egokiagoa agian jardunaldi mota bat, ez? Are gehiago, esango nuke, izan daitekeela oso ulergarria familien arabera, ez, ere beharrak ezberdinak izatea. Baina errespetatzea tokiz-tokiko beharrak, tokiz-tokiko erabakiak, iruditzen zaigu estelasi izango litzatekeela abiapuntu oso polita. Eta zer diote familiarrek edo sindikatuek egoera honen aurrean? Egoera horrela ikusita, martxora arte dutela gauza horiek jasotzeko eta holan, nola dago egoera? Bukurduria, ez? Familien gandik heldu zaigu oso gaizki hartu zutela, orain aurten berriz guztiek, Nafarroko ikastetxe guztietan prozesua egin beharra, eta epeak urtero bezala lehen gertatzen zen moduan nahiko motzak izatea.
Horrekin badago haserre nahiko handia, ze batzuk ez dute ulertzen duela 13 urtetik edo duela 10 urtetatik jardunaldi mota bat dute ala eskatu zuten eta berriz ere galdetzea ala eskatu ez bada ikastetxetik bertatik ez. Hori ere errespetatu beharko litzakela kasu honetan, hau heldu da inposatua, guztiontzako berdin eta hori ez dute ulertzen familiek. Sindikatuok justu guk haserrea eraman genuen egon ginelako iaz, esan bezala prozesu parte hartzaile batean, hezkuntzarekin, eta hor hainbat ekarpen, hainbat soluzio eman zitzaizkien, bai ez dakit ikastetxe ikasle garraiatuak dituzten ikastetxeentzat, bai jantokiarentzat, baita ere irakasleok arratsaldeko hori nola konpentsatu nahi genuen, edo nolako eskola kanpokoak ikusten genituen, guztia plazaratu zen. Eta hor, gero neurririk ez da hartu. Alde horretatik, egindako ekarpen guztioi neurririk ez da etorri. Hortik dago gure haserrea. Eta sindikatuok, bai, egon ginen, elkarretaratzeak eta egin genituen, ekarpenak eraman behar ziren lekutara ere, gehien bat zijoazen, gehiengo simple bat eskatzen genuen, gehiegizkoa zela gehiengo kualifikatua honela aplikatzea. Gehiengo kualifikatua bazen ere beste bat izan alzela, lehen esan dugun moduan, suabeagoa, baina benetan parte hartzen zutenek erabakiko zutena, eta haserreak pixkat hortik joan dira. Eta badago borborra, badago ikastetxeetan bai. Eta badago gozat ez dugun aipatu, eta da ere klaustroei kendu zaiela erabakitzeko almena. Eta gu irakasleen representatzea ditugun einean, hori ere jasotzen dugu, batean bozkaketa prozesunetatik erabat kendu egin da klaustroaren erabakia. Egiten da bozkaketa bat, baina ez da erabaki loteslea, da kontsultiboa, gainera ez dut oso ongi ulertzen zertarako egin behar da, baina, ez dakit ikusteko ze sentimendu edo baina ze iritzi dauden, baina ez du inongo pisurik, ez? Eta pena ematen digu, ze legeak ere esaten du, eskola bateko proiektuetan, hezkuntza proiektuetan, uste dut aipatu duzuela ere bai, barkatu Aitor, irakasleen erabakia garrantzitsua da, pedagogikoki badugu zer esana, badugu ez, eta, kanpo utzi izana irakasle askok ere, haserreak ere jaso ditugu. Bai, irakasle sindikatu bezala hori nahiko eraso bezala hartu da. Lehen irakasle klaustroak erabakitzeko eskumena zeukan, ahotsa zeukan, eta orain utzi diote ahotsa, baina txikia. Eta soilik kontsultatu egingo zei, Angelak esan dugu. Eta helegite hau eramanen duzue bide judizialetik, ez dakit norentzko bidea duen? Judizial administratiboa, eta gero pasatzen da administratibo kontentzioso izatera. Nahiko epe luzeak izan hori dira, hori ja gure kontrolpetik kanpo geratzen da, baina ikusiko dugu ze bidea daukan helegite honek. Hori galdetu nahi nizuenea, zer espero duzuen, ze itxaropen dituzuen helegite honekin, ez? Zerbait lortuko duzuen, ez? Gerta liteke honek prozesua geldiaraztea, ez dakit legalki nola dizen zaion horri, holako, bertan behera uztea, izan liteke aukera bat, temporalki bertan bera, edo inoiz epaiek erabaki hori dute, zera, hitza ez zaite etortzen gaztelaniaz da. Dena den epaek oso murritzak dira eta egia esateko eta zintzoki ez dugu espero, bozketak baino lehen inongo etenik izatea, espero duguna da prozesuak aurrera jarritzea, martxoa bertan dago, hori da espero duguna, baina, esperantza badugu eta esperantza dugu honek ere zerbaiterako balio izatea. Behintzat, departamentuak ere sindikatu hon eta irakasleen iritzia jaso dezan. Bai, eta orain bertan ez bada lortzen ere, epai hori beranduago etortzen bada, gero foru agindu hau berrizteko aukera bat sortzea ere nahi dugu, non ados ez gauden puntu horiek, edo gaizki egina daudela ulertzen dugun puntu horiek, hobetuko lirateken. Hala ere egoera horrela izanik, zer da eskatzen duzuena momentu honetan adibidez boto emaiei? Parte hartze handia izatea, ez dakit, zerbait? Espero dugu komunitateetan, eskola komunitatean ez egotea ustura handiak, badakigu gai honek pizten dituela emozio asko, azkenean ukitzen dugu oso propioa den gauza bat, kontziliazioa, bizimodua, orduan espero dugu komunitateetan olako ustura handiak ez egotea eta parte hartzea oso handia izan dadin, hori da espero duguna. Ez dakit zerbait gelditu den komentatzeko edo zerbait gehitu nahi duzuen? Nire parte duzte dut? Bai, ongi jorratu ditugula puntuak. Eskerrik asko etortzeagatik eta espero ezagun, egoera pixkat gutxienez hobetzea. Bai, ala den. Mila esker. Zuei. Vale, venga, gero arte. Aio.
Gaurko eta biharko eguraldia entzun dezagun orain. Gaur zerua estalita eta euria. Lainotuta egongo da eta euria sarri egingo du ia egun osoan. Zenbaitunetan zaparrada mardulak botako ditu Kantauri isurialdeko zenbait lekutan. Horrez gain, ipar-mendebaldeko haizeak gogor joko du, une askotan trabaginez. Temperatura maksimoetan ez da aldaketan handirik izango. Atzo, lainopean egon ziren lekuetan izan ezik, leku horietan temperatura nabarmen igoko dela. Ostegunean zaparradak ipar isurialdean. Hodei asko izanen dugu zeruan, naiz eta ostarte batzuk ireki Nafarroa hegoaldean. Ia egun osoan tarteka zaparradak botako ditu. Itsasotik iritsiko dira eta gehiago botako ditu Kantauri isurialdearen ekialdean. Hegoaldean ez du euririk egingo. Ipar-mendebaldeko haizea bizia ibiliko da, tarteka zakar eta temperatura maksimoetan ez da gora berandirik izango. 8-9 ingurukoak izanen dira barnealdean eta 11-12 gradu ingurukoak kostaldean. Atzo parlamentuan egon ginen eta EH Bilduko eta geroa baiko hainbat alderdikoekin egon ginen hizketan zentsura mozioaren inguruan hitz egiten eta goazen orain erantzun horiak entzutera. Nahi duzunean. Hasteko edo galdera batekin hasiko nintzateke, hain zuzen ere, ados ez ziren jarri alderdiei, PSNeri eta Bilduri. Zergatik eta galdera honako hau da, zergatik ez ziren ados jarri ekainean. Esan nahi dut argi dago, oso argi zegoen, beste motako alkatetza lortzeko gehiengo bat zegoela, eta galderak dira zergatik ez orduan, zergatik orain bai. Gu beti beste motako alkatetza lortzeko egon gara, gure jarrera hori izan da, argi zegoen maiatzatik ekainean ere, eta hori da, hain zuzen ere, ekainean egin genuen Asironen alde bozkatzea udal berria osatu zenean. Beraz, halako galderak airean gelditzen dira eta nik uste dut oso garrantzitsuak direla. Dena den, ongi etorria akordioa, ongi etorri izan dadila, eta aurrera. Hemendik aurrera proiektu berriak onartu behar dugu, adostu behar dugu, jorratu behar dugu, eta 6 hilabete hauei buruz, nik haratago begiratuko nuke, eta esango nuke ez bakarrik 6 hilabete hauetan, baizik eta joan den legaldian ere Maia jaunak prorrogatu lozatu behar zituen aurrekontuak eta udaletxe batentzat, alako instituzio batentzat aurrekontuak oso garrantzitsuak dira, proiektu berriak onartu behar badira behintzat, edo erronka berriak aurreratu behar badira behintzat, aurrekonturi gabe ezinezkoa da eta horrek geldiaraztea, erabateko geldiaraztea dakar. Beraz, joan den legaldian udaletxa erabat geldirik egon zen eta 6 hilabete hauetan gauza bera gertatu da eta ikusiko zen gertatu gauza bera gertatuko litzatekeela geroan ere bai. 6 hilabete hauetan mahairatu dira arazo zaharrak, adibide bat jartzearen Gurutze plazako parkina edota Sanduzelaiko trafikoa. Oso pozik, gaude, hain beharrezkoa zen aldaketa iritsiko da, laster, datorren astean Joseba Asiron izango da berriz ere ezin hobeago alkatea Iruñan, nik uste dut ospatzeko berria dela, batez ere Iruñeko jendearentzat, ez bakarrik EH Bildurentzat, baizik eta Iruñeko biztanlerientzat. Orain, iristen gara defendatu dugun agertokira. 0 minututik gau elektorala bertatik defendatu genuena iritsi da. Iruña egon da blokeoan, egon da alkate batekin ematen zegoela gobernatzen gehiengo batean, eta gai izan gara akordio bat lortzeko PSNrekin, hasiera batean, batez ere egoera desblokeatzeko, eta geroa bai kontigo zurekinekin, osatuko dugu gobernu berri bat Iruñako udalean. Nik uste dut benetan jendeak eskertuko duela eta nik uste dut oso beharrezkoa zela. Beraz, ospatzeko berria.
dakizuenez, ongi dakizuenez, zentsuraren mozioa joan den astean iragarri zen, eta guk ez genuen parte hartu akordio horretan aipatu dudan bezala, guk beti egon gara mozio horren alde, aipatu dudan bezala Zironen alde bozkatu genuen, eta mozio horren zain egon gara 6 hilabete hauetan. Bai, egia da orain hasi garela beste talde guztiok artean negoziatzen, eta gure proposamena, gure helburua da akordio on batera, programa akordio on batera ailegatzea, gero legealdian zehar akordio horretan finkatuko diren gaiak gauzatzeko. Pasa ondoren, esan bezala hauteskunde gauan bertatik, guk esan genuen lan egingo genuela, gehiengo aurrerakoiak iristeko Iruñeko udale ere. Hemen gertatu zen bezala, Nafarroako gobernua osatzeko unean, lan egin dugu tinko hasieratik hori gertatzeko. Ez da bat ere erraza izan PSN eta Euskal Herria Bildu oso alderdi ezberdinak direlako, oso ezberdinak, badaude gauza pila oso ezberdinak direla gure artean, baina hala eta guztiz ere gai izan gara. Ezberdintasun horiek alde batean usteko, akordio bat lortzeko. Berandu, guk nahiago genuen lehenengo momentutik hori egitea, baina azken finean gertatuko da eta hori da garrantzitsuena. Ikusi dugu nola zegoen Iruña egonda, aurrekontuik gabe, 5 urte luzez, 2021ean egon ziren, lortu ziren akordioak, baina puntualki, eta badaude hainbeste proiektuak geldirik, esate baterako Europako funtsak geldirik geratu dira. Orain ikusi dugu aurreko astean bertan nola hiriak 250.000 euro galduko duela UPNren pataletarengatik. Hori da, eta horrek esan nahi du nola ulertzen duten demokrazia. Nik uste dut joko demokratikoaren arauak baliogarriak direla haientzako, bakarrik haiek gobernatzeko balioa dute. Bestela ez dute onartzen, ez dute errespetatzen. Ikusi dugu eskuina eta ultraeskuina berriz ere elkarrekin udal plazan aurreko igandean, ez dutelako errespetatzen eta ez dutelako onartzen eta ez dakitelako galtzen. Beraz, nik uste dut arauak onartu behar direla guk beti egin duguna eta hemendik aurrera kriston lana daukagu aurretik Iruñan eta beti bezala ilusioz egingo dugu, konpromisoz, arduraz eta ambizioz egingo dugu eta esan bezala Iruñeko jendeak eskertuko duela sinetsita nago. Esango nuke gauzari garrantzitsuena akordion batera ailegatzea dela. Aipatu den bezala negoziatzen ari gara une honetan, nik uste dut ailegatuko garela zalantza barik halako akordio batera, eta ziurazki talde guztiok mahai gainean jarriko ditugu gure programak, planteatutako programak. Gai batzutan oso antzekoa ziren, beste gai batzutan oso hurbilak, eta esan dudan bezala ez dute batere zalantzari akordio batera ailegatuko garela. Lehenago aipatu den bezala ere, garrantzitsuena izango da akordio horretatik tiraka legealdian zehar, ahalik eta gai gehien gauzatu ahal izateko legealdi osoan zehar. Hortik tiraka esan dudan bezala akordioa, programak akordioa eta hortik tiraka gero gauza horiek gauzatu ahal izateko. Nik esango nuke ez dela erraza izango, 2015ean baino guztiz ezberdina, osatuko dugu udal gobernua Geroa Bairekin eta Kontigo Zurekinekin, atea usten diogu irekita PSN-eri, beti edukiko du atea irekita, eta esan bezala ez da bat ere erraza izango. Baina berriak ez da gara, Joseba Ziron izan da Iruñeko alkatea, eta bai Joseba Ziron, bai talde osoa, udal talde osoak, kriston lana egin zuten bere garaian jendearen
mesedetan eta jendearen beharrei erantzuteko. Beraz, nik uste dut hemendik aurrera aro berri bat irekitzen dela eta ziur nago jendeak irabaziko duela eta ziur nago udal talde osoak tinko lan egingo duela jendearen mesedetan egin zuten moduan aurreko legegintzaldian ez, baizik eta 2015ean aldaketa iritsi zen Iruñera, jendea postu zen, eta oraingo honetan berriz gertatuko da. Bai, datorren osteguneko parlamentuko osoko bilkuran zergei buruzko legea onartuko da, gobernua osatzen dugun taldeok eta bildu akordio bat lortu dugulako. Uste du oso garrantzitsua dela, inflazioa dela eta oso zaila izan dugulako, eta hain zuzen ere lege horren barruan doan gairi garrantzitsuena deflaktazioa da. Hain zuzen ere, inflazioaren kontra, horren kontra saiesteko, hainbatean saiestea lortzeko. Eta gainera, 9. urtez jarraian, eskuina akordiotik ateratzen da, horrek esan nahi du UPN kanpoan gelditzen dela, eta hitz egin dudanari gehitzen badiogu hau, nik uste dut UPN egoera oso larri, kaskarra batean gelditzen dela. Haiek nik uste dut hausnartu beharko dutela zemotako estrategia eraman nahi duten hemendik aurrera, baina argi dago egindakoa orain arte azken urte hauetan eta orain arte egindakoa ez gure ustez ez aiela balioa. Beraz, haiek hausnartu beharko dute zemotako estrategia hemendik aurrera eraman nahi duten. Gustatuko litzaidake Palestinari buruz hitz egitea, ematen du gai bakarra dela mozioarena, baina bizitzak jarraitzen du eta Palestinan gertatzen ari dena jasan ezina da. Nik uste dut hango egoera oso larria da. 20.000 pertsona gutxi gora bera hil dituzte, 3.000 aurra hil dituzte, hango biztanleria behartuta dago tokiz aldatzeko, behin eta berriz, etengabe, ez dago toki segururik momentu honetan Palestinan. Uste dut genozidioa dela, garbiketa etnikoa jarraitzen duela Palestinan. Nik uste dut guztiok ardura daukagula, eta nik uste dut nazioarteko komunitatea oso apala izaten ari dela. Uste dut momentua dela sueten iraunkorra eta berehalakoa eskatzeko, baina larrez, eta Euskal Herria Bildu parte hartu dugu kontzentrazioetan, eskakizun guztietan. Atzo bertan ekarri genuen adierazpen instituzionala parlamentu honetara, batez ere hori nazioarteko legealdia betetzeko, berehalako suetena eskatzeko eta nazioarteko langileak babesteko eta defendatzeko. Zoritxarrez, ez zen onartu, PPNek ez zuen onartu adierazpen hori, oso garrantzitsua zen guretzat, baina parlamentu honetan beste gehiengoa daudenez, mozioa prestatuko eta aurkeztuko dugu eta onartuko da, baina benetan nik uste dut gaia oso larria dela eta guztion ardura, zeren nazioarteko komunitatea guztion gara eta instituzio hau, Nafarroko Parlamentua ere. Beraz, kalera atera behar dugu eta Palestinaren askatasuna aldarrikatu behar dugu. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta biteibiz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.